bestekoa guretzat, bestak beste etxeko gazteenekin ari garelako lehian. Aste berezi honetan gaurko lehiakideak ezagutu behar ditugu, bestak beste eurentzat sari potoloak ditugulako, ondo pasatzeko sekulako gogoa daukagulako. Sari mundialak, kultur produktuetan gastatzeko, dirutxekeak banatuko ditugu, irrisarri landera joateko gonbidapenak. Kontuz, garaile nagusiak portaventurarako bidaiara irabaziko du. Eta primerako giroa izaten ari gara. Lehiakide! Andatoz, badatoz! Gure lehiakideak! Sartzeko prestu eta lehiarako prest! Seikote hau. Seikote mundiala eta gure lehenengo bikotea. Oñatitik dator. Zer moduz, neskak? Ondo. Bueno, Sara eta Uxuri, zer sarie gelakide? Bai. Sara, non ikasten zuia zuek? Urgainen. Urgaine Hace eskolan, sinkronia, bai, oso Urgaine ondo. eskolan oinatin. Eta bestak beste, Sarari buruz esango dugu, futbolean aritzen zara, Bai. eta trekitisa jotzen zu, Bai. eta kontatu behar didazu zer dan laburmetraiak egiten dituzunaren kontu hori. Ba, ez dakit pelikula motzak, oinatik urtero. Eta gustatzen zaizu? Bai. Hartu grabatu eta pelikulak egin, Bai. irudimena badaukazu orduen. Bai. Oso ondo, handitan zalantza, ze izango zara? Ba, albaita ize doktoria. Hor dauz zalantza, ez da, biak izan zaitezke, bai, Baita ere. Bai, bueno, ikusiko. Bat Bai, edo bat edo besti hobeto, ez da? Bai. Uxuri, zube bai, aktore edo moda disonatzaile, ez da? Bai. Handitan, zupe zalantzi dako zu? Bai. Bai, Nola, ondo torri gara jantzitagu? Bai. Bai. Bestela esan, lasai, Bai, bai. Eta panderoa jotzezu? Bai. Zer zarie bikote? Bai. Bueno, bai. Oso ondo. Bikote Oso ondo. artistikoa, izu? Bikote artistikoa miluzen bikote tori dana. Antzerkia be bai. Bai. Bueno, ia miluzera etortzeko gogu zeinek izan du. Nik. Bai, ez, Ondo. konbentzitu duzu, bueno. Oso ondo, baia sorti dauen. Urduri zauzie? Bai. Bai. Venga, animo, haupa, ongietorri. Beste bikote bat, hortxe maiaren erdian dotore jarrita, Peru eta Lier, ongietorri? Bai. Zer mouz zaudete? Ondo. Zuek zatoze Zaldibartik, Bai. ze ikastetxetatik? Ez duko izenek. Ez dauka, begira, Zaldibarko eskola, bere Zaldibarko horretan, eskolatik, oso ondo. Izenak zuek bai, Peru, zurea bereziki aproposan irekin batera bikote artistiko osatzeko. Hartzai Burutxuribi, Antxon eta Peru izan gaitezke. Eskalatzailea baitzara zu, Peru, Bueno, punta hona zen gurtean. aurten hasi zara. Bai. berezikoz. Oso ondo. Eta zer moduz? Ondo. Bai, badituzu ja katu hankak eta... Bai. Ados, zuk ikasitakoa gero guri erakutsi premia badaukaguta, Horrez gain, pilotazala ere bazara, zure Bai. idoloa. Ez duko idolo Ez. idolik. Ja, Peru horrelakoa da, ez da? Neroni naiz nire idoloa, baina erreferenten artean Unai Laso edo aipatzen zenuen. Gustatzen zaizu, nola aritzen den, ez da? Bai. Vale, fenomeno. Eta berri txarrak taldearen katedral bat kantu omen da zure gustokoena? Bai. Oso guztona dako zu. Oso abesti polita, Bai. Eta bezatetik, Lier, zure artista handia futbolzalea, eta baduzu futbolari bereziki gogoko bat, Bai. Sadio Mane. Sadio Mane, eta nongoa da bera? Senegalesa. Senegaldarra, futbolari senegaldar bat oso gustoko duena, eta bestelako pasioak ere bai, handitan, ez daukagu argi, futbolari akaso bai, edo bestela, izan nahi duzu? Bombero. Bombero, suhiltzaile, begira, Peruk eskaladan ikasitakoak eta erabilitzak ez duzuk ere, gero barran gora eta soketan eta aritzeko. Aritzara entrenatzen bizkanaka? Ez, ez. Bueno, momentuz entrenatuz, migi luzera etortzeko, soto pasako dugu, ados, bikote? Bai. Iruñetik datoz, gure neska gure irugarren taldea. Naia eta Jun, ez moduz? Ongi. Bueno, Naia, nondik zatozia? Iruñatik. Iruñetik eta San Fermin ikastolatik. Bai. Gelakide zarie? Bai. Eta zer egiten duzu ikastolan, dinot? Oso ondo pasatu ikasi, Bai. lagunekin egon, Bai. eskulanak egin, zure kasuen Naia? Bai. Eskulanak asko gustatzen zaizkizu. Bai. Triatloia be bai. Bai. Badaukazu itxura, kirolariarena, Bai. Handitan irakasle? Bai. Orokorrien edo zer Umena. umen irakasle, oso ondo? Handitan irakasle zaude bai, June? Bai. Bai, hauei gustatzen zaie. Irakastie, ikastie Baina, irakastie be bai. Ez da, oporren gatik ere ez da izango. Ere bai. Ere bai, bale. June, eta nesken futbol talde baten zabiltz? Ze taldetan? Amaia. Eta? Amaia. Oso ondo? Egoten Bai. zarete? Eta ondo pasatzen zuie? Bai. Ia miluzen ondo pasatzen zuie, nongietorri? Fenomeno, bai ikusi duzu, Eraskotako artistak, suhiltzaileak, futbolariak, triatletak, moda diseinatzaileak. Hau da miluze, eta miluze, aztera doa. Batet! Leian hasiko gara, eta leian hasteko erantzunak emanda ditugu. Gure lehenengo proba erantzunak emanda. Guk erantzunak emon eta zuek, erantzunak hor dauz. Euretako bat izango da, eskatzen duguna. Letxuga, tomatea, tipula edo baratxuria. Zuei egokitu zaizuena. Sara, aukeratzerakoan, letxuga gustoko duzu?
Bai. Tomatie? Bueno, Bueno, tipula? Oso utxi. Baratxuria? besta. Bueno, orduan letxuga, momentuz. Zuk, Uxuri? Letxuga eta tomatea bai besteaz. Besti ez. Bueno, orain guztiak erabili beharko ditugu, erantzun emandan. 45 segunduko denbora daukagu erantzun hoien arrantzan joateko, 10 puntu, egoki emondako erantzun bakoitzeko, bale? Bale. Guazen, Sara, zeurekin hasi, denbora. Zein da guztien artean gorriena? Tomatea. Osondo, Uxuri, negarrez ari zara, zer ari zara txikitzen? Kipula. Tipula, osondo. Zeinek dauzka haziak? Baratxuriak. Tomateak. Eta zein izan daiteke zuria edo morea? Baratxuria. Tipula, zein da eskarolaren familiakoa? Tipula? Letxuga, zein da gazpatxoaren osagai nagusia? Gorria. Tomatea. Osondo, ba aldakizu ingelesez zeri deitzen dioten onion? Tipula. Osondo, zein erabiltzen da bakailaoa pilpilean egiteko? Ondo, Baratxuria, zaigu sartu? ondo, baina ingelesaren menderatzen dugu. Onion, oinatin kipulia. Bai. Ota ona xau kipulia, zuek ere oso ondo, 40 puntu bikote. Botatzen diozu? Osagai hauek entzulari? Dana. Etxean dauzkadanean bai. Eskotan irekizu du dozkailua eta... Oso ondo. Dena ezin da. Ba, leian hasiko gara, mutile guazari letxuga eta tomate zaliek eta? Bai. Bai, ondo, Perulier. Zenbat asmatukuz, Peru? Danak. Seguru bai etxezta. Saiatuko gara, hori da. Oso ondo, bagoez, Erantzunak eman da, denpora. Zein da guztien artean berdeena? Letxuga. Oso ondo. Lau hauetako batek kolore bat darama izenean. Zeinek? Baratxuria. Baratxuria, oso ondo. Erditik mosten baduzu, zeinek dauzka zirkunferentzia pilo bat. Tipula. Oso ondo. Zeri deitzen zaio letxuz inglesez. Letxugari. Oso ondo. Ale oso bakoitza, ale txikiz osatua dago. Zer da? Baratxuria. Oso ondo. Zein izan daiteke txerri motakoa? Tomatea. Oso ondo. Eta zerekin egiten da boloñesaren saltsa gorria? Tomatea. Tomatearekin, bai. Hauetako zein izan daiteke beltza? Baratxuria, oso ondo. Hauria artista parea, Sukaldari lanetan ere argitzen zarete igual? Ez. Ez? Ba, azteko moduan zaudete, Bikain, denera 7 izan dira, 70 puntu beraz. Nahi ajunen, zuek sukaldien eta aritzen zarete? Laguntzen edo, tarteka? Batzutan. Batzutan, ondo. Eta gurasoek afaria prestatutakoan kejaten zarete, jo, hau ez duna, bai? Zerekin bereziki, horrela gustoko ez duzuena? Ni purearekin. Entzaladarekin. Purea eta ensalada. Ai, ba nahi hemen entxaladako osagaia ditugu, Ja, baki. Ea zortea dauen, erantzun eman da, badator, nahi hasi, denpora. Zeinek dauzka ostopile bat? Letxuga. Oso ondo. Zeinek ez dio bat ere onik egiten Dracula kondeari? June. Apa, June? Baratxuria. Oso ondo. Zein zuritu daiteke, tomatea la letxuga naia? Letxuga. Tomatea? Aurpegia gorritzen zaizunean, zeren itxura hartzen duzu, June? Tomatea. Oso ondo, tomatearena. Berakatz sopa egiteko, zein osagai aukeratuko zenuke? Tipula. Baratxuria. Zein jan daiteke sagar baten moduan? Bota? June, bota bat. Letxuga. Tomatea. Zein hasten da? Galdera ere zuentzako bihurria zen. Purea gustatu ez eta gainera hasiko gara tomatea gaten sagar baten pare. Baina ondo, 3 sartu dira, 30 puntu beraz. Eta jarraian, mintzioka eta marrazten eta astera goaz, baina aurretik, zein dar pixka bat, lortzeak ere kalterik ez ditu egingo, Sara eta Uxuri, hasteko eta behin zuentzako sorpresatxoa daukagu. Mezu bat iritsi zaigu. Bazen uten honen berri? Ez. Horregatik da sorpresa, hain zuzen. Nor bidal, begira puztuak egiten nik uste dut honek bidal besteak. Ikusi zuentzako mezua, mesedez. Sara, Uxuri, animo miluzen! Emei Marisol, trikita zerkin, berdin dio abesti, ipuila izolerki. Baietz milu
Ze ona! Ze bideona! Oso ederra, Nortzuk ziren? Gure lagunak eta familiakoak. Familia lagunak eta tartean potx eta lotx paliazoak ere bai? Bai, Eurekin batera ere harritzen zarete antzerkia egiten eta... bai. Ze ondo, niri ere ditzen dira tarteka. Joaten naiz. Aixa, moduz, horrela paliazokeriak egitera. Baina orain zuek hasiko zarete lanean, nork hartuko du lekua? Sarak oso ondo, hartu, eta guazen, imintioka, eta marrazten astera, puntu batzu lortu behar dituguta. Prest, guazen bademora. Imintio kasita. Korrika. Onto zara? Usiri Zona, nordari? zara? Korrika egiten irabazten kale jiran. Ez. Zer egin du berak? Margotzen. Musikako notak. Ez? Ondo? Zer da hori, Xuri? Giltza. Bale. Ondo! Mokua jaten. Zer dari? Jangabe, zer da? Mokua. Bai. Mokua, oso ondo, mukia. Sudurrean. Ia, hau? Nor da hori? Pertson. Pertsona bat bai, zer egiten du? Korrika. Korrika eta zer gehiago? Oi, segi, korrika, guazen. Hartu lekutara. Bai, Sara ari zen lapurretan. Korrika dabil lapurtu duelako aurretik. Bai, lapurtuta gero. Tira, marrazkiekin ere, bueno, aritu gara. Besti ez nekixen zer zan. Ja, Teniseko raketa bat? ez zarete ari zen tenisen? Tenisen, oinatin bai, za? Bai. Mokua jaten ez, za? Edo, bueno, tarteka, azte burutan, akaso. 40 puntu! Bizio txikiak ere behar dira, eta... Peruta, lider! Obe, polita lizateke zuentzat ere beste bideotxo bat izango da, genu, ez da? Bai, Nahi duzu bai. Bai. Bai, ez da? Ea, ban hor bidali dugun ez dutxo, begira. Zaldibarko pilota eskolatik animo ordu bat Peru eta Lier. Jokaldiak gozatu eta markagaia tantuen ordez puntuz bete. Jaso gure berotasun eta entzun daitxela gure animo oiua ozen biluze. Hau Lier eta Peru. Aupa! Ze ona! Ze ona! Zuen pilota taldeko lagunak hauek. Bai. Ze artista ze indarra bidali duten, Oiukata jarri zetuzete, beraz, aprobetxa ezagun indar hori. Eta nork hartuko gulekua? Lier. Lier joango da. Ondo, isilik beraz lider. Eta imintzioka, Marraztu ere bai. Eta zuk, Peru, hemendik bota proposamenak. Ea puntuala hortza ditugun, debora. Ados, imintzioka zita. Osondo. Beisbol. Behiratu ondo, Peru. Ondo ari zara, Lier, segi. Zertan ari da? Hosten. Pertsona. Bai? Bota. Zerbait. Bai? Arrantzan. Osondo, orduan nor da? Beraz, Arantzalea. arrantzalea bikain. Ia, marrazitxo bat. Helikoptero bat. Telebista. Telebista Osondo. bikain. Moderno bat, Beste marrazki bat. Eskilarak. Oso ondo. Garri. Eta azkena? Abalier. Dutxan. Besapeak. Askura. Kilikili. Bai? Kilimak, bikain, Bai, bale. Oso ondo. Nuka artista parea. Lier gainera kilikili barrerik egin barik. Aguantatzen zuz, kilimak? Aguantatzen zuz? Bai. Bai. Ondo. Zoragarri ari zarete. Laura, klaro gai puntu, hau bazuek. Eta nahi eta junde, hirugarren bikotea. Ze bideo polita ikusi ditugun aurretik. Bestenekin konformatu zarete edo... Bai. Bai? Ez. Zeuentzat ikusi nahi nahi duzu, zuen. ez da? Bai. Bazen ba, begira. Kaixo June naia, hemen gaude Guztintxuriko parkean. Oso ongi pasa eta eutxi goiari. Aupa June naia, sorteon, gora da Berlin ikastola.
Kaixo, neskak! Espero dugu oso ongi pasatzea! Animo pila! Onenak zarete! Aupa, neska! Sorteo! Ze madrilona! Nortzuk izan dira? Gure lagunak, eta gure arrebak. Iruñeko kasta, nabaritu da. Hitz egiteko modu berezi bat ere, bai? Hitz egin aurretik salto egin behar da. Naia, June! Nor joango da, Maira? Nor? Naia. Ni. Naia, oso Haupa, Naia. Bartu lekua, eta bideoan ikusi ditugun lagunen pare, zuek ere egin imintzio batzuk, eta... Oazen, puntua behar dituguta. Ia, denbora. Imintzio kasita. Zer da bi? Sondo aritara, Naia, segi? Bala. Ez? Ez. Bai. Bale, zer da bi? Labana. Handiagoa. Ez da labana. Handiagoa, June? Ia, marrazki batekin. Oso ondo, Naia, venga. Oso ondo dago, zer da hori? Alkia. Oso ondo. Alkia, bikain. Beste marrazki bat. Sofa. Zein. Oso ondo, zer dari? Naia, nun jartzen da? Lagundu, zaupe? Eske Bai, isilik. Marraztu, osatu marrazkia. ez dakitela margotu. Ondo zabiltz. Bizikleta. Bale, nor da? Nor da, Arik? Ai! Txirrindularia, torri! Torri, Naia! Bai! Burua falta, txapela, klaro. Bai. Klaro, burua irudikatuta. Bai. Eta txirrindularia... Bueno, ez du asmatu bizikleta bat bai, denbora pixka bat falta izan zaigu, baina tira. Oso ondo, eta ezpata. Oso ondo Labana egin duela baino Naiak, gehiago, oso ondo egin du. Bueno, momentuz bat, 20 puntu zuentzat. Markagailuak, nola dauden ikusiko dugu, une honetan, 80 puntu bildu dituzte, Oñatin, Zarak eta Usuri. Zaldibarren Peruk eta Liderrek 150, Naiak eta Junek Iruñean 50. Eta kontuz, talde guztiak, triboren berbat atozelako eta guztia irauli daiteke. Erne bereziki, badakizu erreboterako aukera ere badagoela, beraz, aurrekoek asmatutakoak ondo gogoan hartu, bai? Sara, zeu hasi, erantzuten. Guazen, lehenengo panela denpora. Favorez. Untxa. Favorez. Mese. Botaka egin. Untxa. Peru? Favorez. Mese. Botaka egin. Oka egin. Ongi. Bota Peru? Maluta. Favorez. Mese. Botaka egin. Oka egin. Ongi. Apalier? Bota? Esan barra daukatzu zerbait? Untxa. Erantzun behar dugu, Bai. Peru gero bai, entzundakoan untxa. Hori altzen. Atira, aurreko biak sartu dira, beraz, 20 puntu zuentzat. Peru Lier. Bigarren tabla dator. Eta zeuek erantzuten lehenak, neskak, adi, gero erreboterik edo badau. Azkartxuago, bale? Bale. Venga, jokatu egin behar duguta. Peru, guazten denpora. Arineketan. Presaka. Osondo, aterkia. Guardasola. Osondo, gezurtia. Iruzurtia. Hitz jario handia duena. Zer? Hitz jario handia duena. Ipurdi presioa. Arineketan, Lier. Presaka. Aterkia. Guardasola. Gezurtia. Iruzurtia. Hitz jario handia duena. Txaplatia. Eguzkia. Ekia. Debalde, doainik. Musut. Osondo, kakagurea. Pudi presaka. Bale! Eta zen ipurdi presioa guk ere, ondo estututa presaka ginen, baina azkenean taula guztia bikain Oso ondo. esatuta, 100 puntu bikote. Osondo.
nahi aiune, hirugarren tabla dator, asmatu egin beharko zenukete. Mutilak sailkatu dira, ja. Guazen, nahi azteu hasi, hirugarren tabla, denpora. Zaldi txikitxo euskalduna. Potoka. Itzali, Bizkaian. Bart. Zaldi txikitxo euskalduna. Potioka. Itzali, Bizkaian. Petrala. Ez. Sara? Zaldi txikitxo euskalduna. Potioka. Itzali, Bizkaian. Amamatu. Amatatu. Bihurria. Petrala. Osondo. Trumoia. Burrun. Bilera zaratatxua eta nahastua. Bart. Ez. Zaldi txikitxo euskalduna. Potioka. Itzali, Bizkaian. Lastima! Bilera zaratatxu eta nahastua kelarrea osondo. Taula guztia osatetik gertu ibili gara, baina errebotean ere oso erne. 10 puntu beraz oinatiarrentzat. Eta marka gailuak onela geratu dira. Oñati, 80 puntu bildu dituzte Sarak eta Uxurik. Peru liber, 50 puntu Zaldibarren. Iruñean nahi aiune, 50 puntu. Eta honekin txe nahi aiune. Zuen azkena, abentura laburra baina miluzeko. Polita izan da? Bai. Gustora aritu zarete? Bai. Jetxiko zarete gurekin hemen kontutxo batzuk esadera? Zuentzako opari bat ere Ia, badaukagu, paria, eta? giopa! Jaitxiko gara hemen. Opari esklusiboak, Bai, bitu handauz, etxekuek handauz. Hori da. Bitu, zuentzat? Kaputzatxoa? Bueno, zer mogu zibile zarete, neskak? Ongi. Ondo, Zuen. etxetik ikusten dena eta hemen gue, berdina edo, antzeku edo zer? Bai. Bai, antzekue. Bain zuen lagunek eta esate duten moduan, agurra egin genezake. Eskerrik asko! Mire esker! Hau pasan Ferminik Horrengo askola, arte. hau Iruña! Vale. Hau pazuek! Hau pasa! Haupa! Hora, ari! Eta aurrera egin aurretik, zazpikitxo bat erakutsi nahi genuke. Gaur gainera jaski egin nahi dut jolas moduko Oso ondo. Erakutsiko dizizuegu zuei argazkiak, burlatako supermerkatu batetik iritsitakoak bide batez. Sara eta Uxuri, lehenbizikoa zuei erakutsiko dizuet. Honelaxe dio, kartelak burlatako supermerkatu horretan, iluminazion, gazteleraz, argiztaren, euskaraz. Zuek ulertzen duzu hor zegartzen duen? Ez. Iluminazion horrela esan akaso bai, argiztaren. Argiztapen. Argiztapen. Oso ondo, nik uste dut txalo bera bat merezi dutela, be. Nik uste ofizkalak baitira, ondo ikusi duzera. Argiztapena jarri nahi zuten. Pero Ulier, bigarrena, beste bat ere badagota, bigarrenak onela dio, kartelean ikus daiteke Marko Esparrua. Zuek ze ulertzen duzu hortik? Supermerkat. Ba, supermerkatua da, hori argi dago, baina hortik aurrerakoak Marko Esparrua. Ba, marko batzuk dira, Markoa da, eta euskera Bai, horri marko. markoa ere esaten Marko batzuk argazkirako. Egin dute itzulpena beharri gabe kasu honetan. Eta Jon Abrilek helarazi dizkigu, beraz eskerrik asko berari. Oso ondo, bigarren fasara sailkatuta, gure neskak, oinatiko neskak, gure mutilek Perulier ze moduz? Ondo. Oso ondo, gure Zaldibarko mutilek, basterotik hasiko gara, baina honek erakustaldi bat merezi du, Aipamen beste berezi bat. txaloak emango dizkiegu eurei, bainera berezi bat. Bai, etorri baitira, Andoaingo Aita Larramendi ikastelako ikasleak eta ari dira etengabe gauzak berritzen. Egite dute entzun ondo, Entzune? Txalo jotzen dute, Entzune? mortxak bezala. Jo, mesedez? A ber, Eta sardinak euro ez dago bari, eta txalo, bai, horrela pasarik dezke urrengo probara. bortxa batzuk dauz, eta geroan foka bi. A Foka ber? bi ere, bai. A ber, bai. Oso gozari eta oso jatorrak denak ere. Hau esan da, definizio batzuk. Sara, Xuri presta bete? Bai. Bai? Txanaka, lamizikoa zuretzat Sara, eta horrela jarraituko dugu. Guazen puntu mila, denbora. Osaba izeben alaba zuretzat dena, Sara? Lehengusina. Lehengusina bikain. Xuri, gozariaren eta afariaren arteko otordu nagusia? Bazkaia. Bikain. Urte asko dituen gizona. Bai, Sara? Urte asko dituen gizona? Bai? Beste modu Zarra, batera? ez. Zarra, baina hor G bat dago. Horri esaten zaio... Beste modu batera? Agurea. Bihotz formako gozoki gorria. Zer da, Xuri? Bihotz forma dauka, gorria da, goxokia da. Gauza bat eta bakarra izan daiteke. Asko zango zen dituen, makilatxo batekin eta... Piruletia, bai, berandutxo. Ziur goizetan eskolara joan aurretik hause duzula. Em... Zer duzu?
Logurea. Logurea, galanta. Euri txikia uste baino gehiago bustitzen duena. Zirimiria. Bikain, oso Oso ondo. ondo! Oso ondo. Azken hori ere, Vale. Eta zigara puntuak biltzen bigarren fase honetan, lau asmatu da 40 puntu, Bikain. zorrota gainura, oso ondo. Eta gure pilotari parea, Peruta lier. Haze bikotea, zuek ere puntu gehiago nahi dituzu, ezta? Bai. Ikusi duzue, lehenbizikoa Perurentzat izango da, urrengoa lierrentzat, eta horrela joango gara txandaka, eta erreparatu horko letrei, laguntze duteta. Guazen, denbora. Haizeak edo urak mugitua izan daiteke eta irina egiteko balio du, Peru. Eta Errota. bikain, gure landa eta herrietatik igarotzen den ur korrontea. Ibaia. Ibaia, bikain. Munduko ibairik luzeena da. Agua, Peru. Bai? Amazonas. Oso Oso ondo. ondo! Mi luze horixe da, telebistako. Zer da hau? Ez ala? Zer da hau? Lehiak eta bada. Zorain bai, zure aitaren arreba zuretzat dena. Neba. Ez, Ai, zure aitaren arreba zuretzat. Izango dituzu batzuk. Izeba. Izeba, bikain. Euskal Egunkaria zaharraren antonimoa. Bedia. Bai! Oso ondo. Bikain. Oso ondo. Du da! Epa, eta bost asmatu eta 50 puntu. Bikain. Oso ondo. Hieroglifikoak, neskak? Zemoz moldatzen zarete hieroglifikoetan? Ondo. Ondo. Bai. Azkartasunez eta gustatzen zaizu hau guztia asmatzie. Bai. Ba, oinatiarrek talentu asko dituzte, Bai? Horien artean hieroglifiko asmatzearen ere, bai. Claro, claro. Neskak nahi zui lehenengoa? Bai. Badator, lehenengoa. Denpora. Basoan ikusi dut. Azenario. Ze ikusten da? Azenarioa. Bale, da nola dago, silabaka, nola dago, zer behar dugu? Bai? Ze? Azeria. Azeria, bikain. Hola, gari. Oso ondo. Zea mortxa horiek. Silabaka genuen, eta behar genuen, azeria. Oso ondo. Bikain. Bale, na eta o ez. Ondo. Ikusi zuie? Ondo, gustatu? Bai. Bale, bigarren hieroglifikoa, neskak, denpora. Mapan kokatu dut, Muturra. muturra baderantzunan ez dati. Zein da pertsonaia? Ez dakit. Mapan kokatu dut, muturra, amets Neskamuturra. eta... Neskamuturra. Ez, amets eta... Amets eta txakurra. Amets eta lur dira pertsonaia horiek, eta pertsonaia honen izena lur zen. Ja. Orduen, lur muturra. Bai, pertsonaia ez ezagutzea asko zailtzen du. Hieroglifikoa, eta halere, ia asmatu egin duzu. Bai, ze muturra eta asmatu Bai. dute, baina, bueno, hirugarrena seguru baietz, denpora. Zer dago bazkaltzeko? Amaka. Bale. Makarroiak. Makarroiak, oso ondo. Bikain! Oso ondo. Ikusten genituen bihar gazki. Amaka. Rik ez genuen behar. Maka. Eta turroia. Turik ez. Orduen, makarroiak. Oso ondo. Aukeran eman da, makarroiak, edo turroia, zen nahiago? Makarroiak. Bai, hau batez. Eta makarroiak turroia botata gainetik? Oso ondo, 60 puntu! Hori, morzentzat. Hieroglifiko mutilentzat, lehenengoa, badator, denpora. Zuaitzean ikusi dugu, Mapatxa. oso ondo. Wow! Oso ondo. Mapa bat. Ikusten genuen goian, mapa eta H letra, mapatxea. Oso Hau, ondo. ez da txistetarako, puntuak irabazteko, Mapatxe bat ikusi zu inoiz benetan? Ez. Neupez. Igual dokumental baten bai. Bai. Eta marrazki bizi honetan, eta. Nik noiz baita ikusitan dit, ispiluan. Esnatu goizean da segulako mapatxe itxura, begizuloekin eta. Bai. Eta usaina? Usaina, Ondo edo Bai. mapatxe usaina? eskarrak telebistan ari garen da. Bigarren hieroglifikoa, Peru lier. Bazen, denpora. Jar zaitezte denok. Hilaran. Oso ondo. Bueno. Ondo! Izkia! Eta gero irakurtzen hasten gara. Laran, ja, ez dugu behar. Hilaran. Oso ondo. Ibiltzen zarete hilaran, eta? Eskolara sartzeko eta edo ez, Bai. bakoitza bere aldetik. Bakotxa bere aldetik. Bagoiza beratetik, baina badaukazu ordutegi bat eta, ez da? Bai. Ez da horrela, ba, ni joango naiz nahi dudanean, ba. Ez bai, hilaran Marik. Hilaran, ja. Claro. Guazen, hirugarren hieroglifikoa denpora.
handatoz buruan dieta. Erraldoiak. Aupa! Erraldoiak. Oso ondo! Peru, zuk ikustezu Doramon, seguru. Naizek. Bai, Doramon marrazki bizedunetako pertsonaia zen erraldoi eta behien A, letrak erraldoiak. Lehen ikusten neban. Lehen bai, Lehen, bai. oso ondo, erraldoiak. Jabi Urria zen erraldoi, Nobita! Torria di parkera jolaztera! Oso ondo, zuk ere erraldoiak, 80 puntu irabazita! Oso ondo! Eta esaldi bihurrien txanda orain. Nik uste momentu dela magiarako. Bai, Bai. zeba egizu esaldi bihurrietan, askotan pixka bat estutzen zaizkigula eta urdurritasunak eta sentitzen ditugula. Zortea emateko amuleto batzu ditugu hemen. Bai. Gadera, Bai. Sara, Usuri, erabili nahi dituzu, Bai. Bai, ezta? Bueno, aukeran dauzkagu gainera, Bai. Men miniren belarriak. Belarri pare bat neskentzat bai. Vale, ados. Ondo. Amuletoa lagun hartuta, begira. Ondo. Neizan gini? Haukan eskak, zer dazko boten dago, Eta nik ere laguntzeko hau gadanez, jatziko dut sudurra. Ondo. Eta esaldi bihurriak, prest zaudete? Bai. Lehenbiziko antolatzera, guazen depora. Honen. Lasterketa gainean. Honen. Famatua. Ez, honen. Ez. Honen gainean. Lasterketa egiten dituzte famatuak. Honen gainean lasterketa. Egiten. Ez. Famatuak. Famatuak. Egiten dituzte. Hori bai. Oso ondo. Amuletoak martxan. Oso ondo. Usuriri galdera, hobeto entzuten da? Lau belarrirekin? Bai. Bai. Ezta? Bai. Zoragarri, eta antenak ere aktiba dauzkagu ondo. Lehenbizikoa sartu da, bokalak orain, guazen depora. Txikitan. Kaskoarekin. Atzenengo. Ez, Atzean. Esertzen. Eramaten gaituzte. Ondo! Oso ondo. Guau! Hemen amuletoak eta beste zerbait bere behar izan dugu, Presaka, baina bokal guztiak ondo jarrita. Ea hirugarren esaldia, denbora. Berarentzat. Bide gorri Ez, bat. berarentzat. Badago bide gorri bat. Berezia. Bide gorri. Berezi bat. Hori bai! Oso ondo. Ez ondo. Ez da. Segurako martxa, tuta. Benetan amuletuek Bai. daukate indarra. Magikoa izango da benetan, Laugarrenea ere, lautik lau asmatuko ditugu? Bai. Nik uste baietz. Denbora bokalak. Lau. Gurpilekin ikasten dugu. Bai. Ondoren. Biraka. Bikzikletaren. Ez, kata gero beste bokal bat, bikora. Igartzeko. Igarotzeko, Igarotzeko. oso ondo esan dute bai. Oso ondo. Lau arrastuek euro gehi puntu neskako ondo. Eta pistek diote, honen gainean lasterketa famatuak egiten dituzte, txikitan kaskoarekin eta atzean serita eramaten gaituzte, berarentzat badago bidegorri berezi bat, lau gurpilekin ikasten dugu, ondoren bikora igarotzeko, zer da? Bizikleta, komodina jokoan ikus dezagun. Oso ondo, haukan eskak! Primeran! Bikain, komodina! Ondo! Biltzen zarete oinatin aurrera tatzera bizikletan? Bai. Zema gurpil? Bi. Ba. Bi. Hau dago abilda de ata. Botereak behar dituzte. Peruk eta lierrek. Bai, Zuek ere? bai. Nahiko A ber. duzu, zorte hon pixka bat, ez da? Amuleto gehiago ditugu. Bitu daku mira, txapel misera bat. Daku, txarri mutur bat. Zein nahi zuie? Hone bizek. Bai. Bai, txerri Bai. muturra, bai. Bai. Nire jantziko du gero igual, Ja? ondo? Magia, Jantzi. Magia, Ba, orain bai. Oso ondo? Horrela, bai. Presta duete zuek ere lauak asmatzeko? Bai. Bai. Hasiko gara lehenbizikotik bat ezpada, bai? Guazen, denbora. Asmatutako. Sarata. Asmatutako? Makina. Hau. Makina... Zaratatxu. Hau. Airean ibiltzen da. Oso ondo! Oso ondo! Pentsa, lehenbiziko asmatuta, ja, hasi gira... Lier, antenak ondo jarrita. Oso ondo, oso ondo. Asmatu nahian ja? Bai, asmatu zudana. Antenen boterea izan da edo zeu? Antenena. Bale, antenera. Bueno, aprobetxatu ba. Bigarrena, denbora. Ibilgailu. Ibilgailu honen. Barruan. Eser. Ez da, Si. Ez da... Oso.
Jende gutxi sartzen da. Haupa, zuek! Ze maia! Seguragoa, Uste berezkotik ere badela, ez da dena. Ondo. Amuleto de meritoa ez da posible. Zuek ere, Sofin, hirugarrena denbora. Lurreratzen den tokietan Zer? H erraldoi bat Bai? egoten da. Haupa! Oso ondo! Eruta lier. Hau da, martxa, zuek ere irutik hiru. Peru beisbolari itxura dako zu, Bai? Bai. Ea ba. Eman egurra horrengo zaldiari ere, denbora. Biraka. Dabiltzan Eliseak Zeak. ditu aireontzi Bai? ari honek. Ari non. Ez da sartu. Lastima. Bueno, baina entzun dugu. Bai. Eta 3 arrastorekin 80 puntu oso ondo, Perutalier. Asmatutako makina zaratatxu hau airean ibiltzen da, ibilgailu honen barruan oso jende gutxi sartzen da, lurreratzen den tokietan H erraldoi bat egoten da. Helikoptero. Zer da, helikopteroa ikus dezagun. Oso ondo! Bai! Komodina, haupa zuek! Oso ondo, Oso ondo. Mira, Peru bisera horrekin helikopteroa gidatzeko prest dago gainera. Helikopterora ez, sokatirara goaz, erne, sarak eta usurik 220 puntuta komodina, Peruk eta Lierrek 220 puntuta komodina. Oso ondo! Ba, guztia prest, nor zara? Antxon! Lotx eta potx? Sokatirara goaz! Bai? Zogat izen, payazo izenik? Ba, hartu beharko dugu. Bai. A ber, sokatirara nola goaz? Sokatirara goaz, goazen! Txaloroa, bexen dela triste garriko naiz. Zego gorra, payazoaren bizimodua, Ba, sokatira, ba, ikusten dugu ia berdinduta ez daudetela. Orduen, azkar-azkarri bili beharko zareten neskak, zeu kasi erantzuten. Prest? Bai. Guazten, denpora. Nolako da pertsona sentibera, sentikaitza ala sentikorra? Sentikorra. Oso ondo. Perutalier, denpora. Herriko zein dendatan erosiko duzu oliaskoa, arraindegian edo arategian? Arategian. Oso ondo. Neskak, denpora. Zer da irati, basoa edo herria? Basoa. Bai. Guazen mutilek, denpora. Zenbat zentimetro deitu metro batek? 100. 1000 edo 100? 100. Oso ondo. Hau da, hau. Abiadura bizian, arizarete? Entzuma ez bada galdera osorik. Eta segi horrela, Sara Usuri. Guazen, denpora. Zein da eguraldia aztertzen duen zientzia? Astrologia edo meteorologia? Astrologia. Meteorologia da. Nola besten du Heidik? O, lara, lara, iu, edo lara, lara, lara. Oso ondo? Liru. Nuen sekula beste hori hain azkar entzun, Zondo, o, lara, lara, iu, lara, iu. Peru, Lier, Heidi? Ikusten zenuten, Heidi? Norden ere, Oso gutxietan. bueno, tarteka. Zuen Oso sokatirara, oso jatorra da, Segi. Guazen, Peru Lier, denpora. Zein da satorraren antzera Bilboko kalean azpitik ibiltzen dena metro edo tranbia? Metro. Oso ondo. Zara Usuri, denpora. Zein koloretako galtzak eramaten dituzte pilotariek? Zuriek ala beltzak? Zuriak. Oso ondo. Perulier, denpora. Gure planetako kontinente batean bakarrik bizi dira zebrak. Afrikan edo Australian? Afrika. Oso ondo. Neskak, denpora. Nola da Izaro abeslariaren abizena? Andres edo Inez? Andres. Oso ondo. 70 segundo. Oraindik komodinik ez du erabili ez alde batean, ez bestean. Egisa. Egisa da, ondo oinati, jabetu gara, aukera hori bai baitago, Peru Lier, zuek ere baukazue, gozen. Perulier, denpora. Nola du izena Bizkaiko uharte batek? Izaro ala Irati? Irati. Izaro da. Nola izena du Frozen filmeko printzesa ilehoriak? Anna edo Elsa? Elsa. Oso ondo. Neskak, denpora. Nola esaten zaio izarrek osatzen duten irudiari? Izarria edo konstelazioa? Konstelazioa. Oso ondo. Zuek bai izarrak, Zuzu bat ere kalerik egin orain arte behintzat. Peru Lier, baina komodina hor dago gogoan izan. Guazen, denpora. Arrautza egosten baduzu, ze lortuko duzu? Arrautza gogorra ala frigitua? Frigaitua. Gogorra. Zein da handiagoa, eguzkia edo ilargia? Eguzkia. Oso ondo. Neskak, denpora. Zein da elefante belarri handi hegalaria? Dumbo edo Dumbo? Dumbo. Oso ondo.
mutilek aurrera, denpora. Nola esaten zaio unibertsuaren sorreraren estandari? Big Bang edo Boom? Big Bang. Oso ondo. Minutu erdi eskas, oso bizkor denak ere, eta markagailuan momentuz, Sara eta Uxuri aurre hartuta, baina oraindik ere ez dago ezer erabakita, kontuz. Komodinak erabiltzeko dut bai, Bale, guazen neskak. Zetaken, zeinen ederra izango den abestiak nola dio? Musu bat larrunen edo musu bat larraulen? Musua larrunen. Oso ondo, larrunen. Perulier, denpora. Zein da Euskal Herriko lurralderik handiena? Araba edo Nafarroa? Nafarroa. Oso ondo. Zertzo bete, aserre komodinekin edo? Ez? Dinot. Ez dituzu erabili? 23 segundo besterik ez, Zuek ikusi? Neskak, denpora. Nola esaten da beste modu batean larri ibiltzea? Gorriak ikusi edo beltzak ikusi? Komodina. Oso ondo, gorriak ikusi. Eskerrik asko, Sara. Jaramon egitearren. Abantaila hori du komodinak, erabili dugu. 18 segundo. Perulier. Zuek ere beste egin dezakezue. Guazen, denpora. Nola gaude afaltzeko gertu bagaude? Beteta ala prest? Komodina. Prest gaude. Eta erabiltzen hasita denek erabili dugu segidan komodina. Orain, zuzen erantzutea besterik ez dago. Sara Uxuri, goazen. Neskak, denpora. Altza Pelipe, tralalai edo trulalai? Tralalai. Trulalai da. Nola deitzen zaio inuten izutzezko etxeari? Call center edo iglua? Iglua. Bai. Ai. Altza Felipe. Trulalai. Trulalai. Hori bai. 4 segundo besterik ez, Perulier. Aurre hartuta. Ea demorak zer erabakitzen duen. Guazen. Astelena, jai ondoren alferra edo jai ondoren ederra? Alferra. Oso ondo. Eta denbora, oso ondo! Kentzia! Sokatira batera eta bestera gertu ibili gara etengabe azkenean denbora bukatu denerako. Sarak eta Uxurik 217 puntu, Peruk eta Lierrek 223 txapeldun. Neskak! Ze ondo, iaia berdinketan, esan nahi du, gabitaldiek hortxe egon zaretela. Sara Uxuri, ze moduz? Milosok esperientzia? Oso ondo. Oso ondo. Bueno, etxetik eta zauzinien zer gustatzen zaizue gehien? Programatik. Imintzioka. Imintzioka da. Imintzioka. Oso ondaritu zarete orain, Egin baitugu imintzio batzuk hemen behian. Etxeko zarete gurekin batera. Bai, opari adibidez, eterri. Bueno, neskak, kamiseta eta katilua. Torri neskak. Oso ondo, Bueno, bikote. zer errazuekin jo bati, Bueno, ze moduz? Kamiseta eta katilua. Zezango dugu oinatin? Oso ondo pasatu dugula? Bai. Handauz oinati erdanak, aupa, Zarka handi bat. aupa zuek. Agur, mila esker, Arte. Pasa, agur. Eta orain bai, neronek ere segurrak enduko dut. Oso ondo, Peru eta Lier, haze sokatira. Iritsi zarete finalera, pozik ez da? Bai. Nik uste dut andoaindik txalo berezi batzuk, eskainiko dizkiegu foka txalo batzuk esaterako? Zikain, zuentzako, foka txaloak, Andoaingo foke jotako txaloak, berriketa. Bueno, finalera heldu zarete eta horrek esan dugu. Itxon, esan nahi dugu, zoragarriak izan zarien hau matzuek. Oso ondo, Ze publiko ederra, ze publiko ederra. Oso ona. Zuek ere zoragarri, bakizue finalera heltze utxagatik ja, osteguneko saio berezira, superfinalera sailkatu zaretela, baina hori ez da guztia, kontuz. Momentuz, irabazi dituzue, kultur produktuetan gastatzeko €150. Aupa? Hau zuena dira. Eta gainera, orain datorren finala irabaziko bazen dute, Irrizarri landera joateko familia guztiaren zako gonbidapenak. Oso ondo. Argi. Perulier, pozik? Bai. Finala iritsita ja pozik. Bai. Oso ondo, animaliakin egingo dugu jolas. Eremuak, adi, hauek izango dira. Ugaztunak, narrastiak, anfibioak. Ondoren azalduko diren animaliak. Dagokien, familia motarekin lotu beharko dituzue. Ugaztunak badakigu zer den, ezta? Bai. Amaren zabaletik jaio eta esnea hartzen dutenak, narrastiak, narrasti moduan ibiliko direnak oso ondo, anfibioak branken bidez arnazten dute, gazteak direnien, eta gero, birikien bidez, bale? Anfibioak badakigu zer dan. Bai. Oso ondo. Badidanok, badatoz animaliak. Lehenengoa, dortoka izango da.
Ugaztuna da, narrastia da, anfibioa da. Narrastia ez. Anfibio. Ez neratzen da benaz, eta arrazotik urtetzen da naiz. Ez ugaztuna. Jadi. Muskerra. Euskara, Muskerra narrastia. Saguzarra. anfibioa ez. Ugaztuna izango nabenik. Ez, bai ugaztuna. Bai. Ugaztuna dela. Jarri dugu zaldia. Zaldia, arrozatik ez da urtetzen. Orduan, anfibio, ez esan dago anfibio. Ugaztuna da, narrastia da, anfibioa da. Ugaztuna, no, digo yo. Bai. Ez anfibio, orduan, ez anfibio, ez du. Ugaztuna. Igual ugaztuna. Zaldia ugaztuna dela diegu. Sugea. Narrasti bat. Igela. Anfibio, bai. Anfibioa. Itxas txakurra. Ikusi ditugu txaloak, nolakoak izan diren. Itxas txakurra, foka, zer da? Ugaztuna narrastia edo anfibioa? Narrastia ez. Anfibio. Zemuz mutilek? Dudak. Zalantza batzuk, ez da? Bai. Igela anfibioa dela, esan dugu. Kra, egiten, putzuan, anfibioa da? Oso ondo. Bikain, igela anfibioa da ornodunen familiakoa, beraz, bizkarrezurra du. Jaiotzean uretan egiten du bizitza, arraimate moduan, baina lehorrera bizitzera pasatzen da, gero. Ez dauka belarririk, Sugiek ez dauka betazalik, beti begizek zabalik. Eta lurretik dabil, narrasti moduan, bai? Muskerra? Oso ondo. Biak oso ondo, sugea, hankarik gabeko narrasti aragi jalea, eta muskerra edo sugandila. Ur luzea, hau handia, lau hanka, eta buztan luzea ditu. Bikain. Zagu zarra ikusten dugu, ugaztunetan. Esan dugu, ugaztuna animalia ornoduna dela, bere umeak ugatzeko esneaz elikatzen dituena. Igualez. Zuzena da? Oso ondo. Trukakia. Saguzarra, ugaztun egalaria, baina egan egiteko beste modua du. Ez ditu besoak mugitzen, atzak baizik. Zaldia. Zalten ugaztuna. Pista horrekin, zaldiak hartukote du, amaren esnea, dortokak, itxastxakurrak? Egingo duzu aldaketarik? Igual. Zaldiak pairatzen dauz. Bai, doidoka anfibio. Bai. Doidoka anfibio. Aldatu egingo dugu dortoka. Anfibioa seguru? Bai. Es que... Igual es porque va a txartu. Esan zu. Ze zalantza dukazue? Doidokaren... Dortokarekin? Dordoko igual narrastia. ¿Esan? Bai. Dortoka? Aldatuko dugu? Bale. Nora? Narrastia. Venga, narrastietara. Horri edukikatzen dugu, dortoka. Narrasti moduen. Zuzen, aldatu dugu, dortoka? Oso ondo. Bikain, sondo aldatuta, Narrastirik zaharrenen artean dago dordoka, ezagutzen diren dordoka zaharrenak duela 214 milioi urte agertu baitziren. Ikustiko zenuten igual, zaldiren bat egunen bat horrelako tropa handi batekin. Kumea izateko, zorian. Bai? Bai. Horrek esan nahi du, ugaztuna dela zaldia? Oso ondo, batera gaude. Zaldiak, harrak, behorrak, emeak.
ugaztunak denak ere. Bortxe daukagu itxas txakurra? Anfibioa dela esan dugu. Zalantzarik daukazue? Bai. Batera gaude. Badakizue dirutxu eskuratu duzuela kulturproduktuetan gastu egiteko, gozatzeko. Finala undirako txartele bai, agian hori izango da oparirik handiena. Eta orain, familia osoaren zategon aldia daukagu, jokoan, batera gaude. Irri, sarri, landen, egonaldi hori. Bereik ere urduri, Claro, eurak direlako txakurrak, hemen, iluzen gaur. Peru, Lier, urduri, Bai. jakin nahi zuie? Bai. Itxas txakurra zuzena da? Kastima! Itxas txakurra ugaztuna, oso ondo zuen! Zehaztuko, zadoze, pikote! Iopa! Baina hemen gure txapeldunak, zemuz bien, Zarete eskurtzi oso ondo. joango, Ia, kamiseta honek zuentzat, venga. Hartu txekea bien artean. Peru kamiseta hemen zuentzat. Oh. Hau bazaldi bat, haupa Euskal Herria! Zemuz ondo? Ozik? Bai! Bakonde bilidirelako. Bai, oso